Zemuz ilaski? Oso ondo, zeu? Ondo, aurrekoan pasadizoa, asteburuan Tolosako taberna batean. Eta gau ez, eta bakizu, gauak ematen digun ausardia horretan. Ia? Neska bat gerturatu eta zitzaidan egurrean, Esan ditan, Jon, ezagutzen zaitut nik umetatik, ikastolatik eta bar, eta miluzen azitarenetik zaude oso harrotuta. Ez da egitze, Zulen ezinen horrelakoa, eta oso harrotuta, eta zera, eta zu azkenean bota egin nuen, bip gunetik, zen zu, hemen ez. Zadotzela aurreleiak ia mesedez? Hemen zu ez? Joan eta Aner, Aloña da Jaione, Aimar eta Iñaki. Hau da bip gunea, gaude gu. Bip gunean eure pegai, ja, leku hartuta. Bip gunera gonbida duta beti, Joan eta Aner, zer moduz? Oso ondo. Bueno, zuek bip gunean, badara matzazueia Bai. zazpi parranda gaurkoarekin. Bai. Ondo ez da? Bai, gustora. Kopuruak eta ondo gogoan? Bai. Zazpi saio, zema diru? 1900. Ondo gogoan, Ondo. Zaukate azteko hori. Eskerrak Aner retorrian kalkula baino. Bai, ba. Guri 1900 gitxienez. Ondo merezitakoak, ondo irabazitakoak gainera. Bai. Veteranoen leku hartuta, presiorik, Joane? Bape. Anerrek ez? Argi geratu da, Joanek apur bat bai. Apur bai. Zergatik? Mantenu din bada. Bai, zuen izen ona. Hori be. Zer da, zer niri esaterako, azte buruan, antxon pixka eta arrotuta zabiltza. Zuei miluzen agertzen hasi zareten etiketa? Esan dizuete horrela zerbait? Bai. Zer? Bueno, niri ez, beran gaitik. Epa. Bai. Aner, konta iguzu mesedez. Ez dakit. Joane, konta iguzuzuk, Aner eta ze esan duten. A ber, da holango apurbet, ez da lehenengo alde isingo, baina... Bai? Txulo txude moduan? Aburtzu, bai. Benetan? Bai, Aner? bai. Jatorra data. Aner, zuk horrelakoetan, jende hori bip gunetik bota. Bai, nik gai bota itiot. Bai, ez da? Mesedez. Bip gunean zaudete, ondo pasa, gozatu, eta animo bitute sorte hon. Alaina Jaione, ze moduz? Oso ondo. Ondo. Ondo? Gure izpak aurrekun etorri zelkatu, bigarren saioa. Ondo. Finalik ez, aurrekuen. Ia egiten dugun, dinot, dirutxue pilatzi ebe... Badago, Badalako asmoen artean, helburuetako ez da, bat. Aloña etxekueri, bueno, etxe bete lagun, telebistari begira, zegoen seme alabak eta. Bai. Eta esan dugu, hemen opariak dauz danantzat, dirua lortu eskero. Bai. Nere kasun bidaia ingo nuke. Opaituko nuke edo Parisea, Londresea, ez dakit danako emango digun, baino etxeko txikiekin eta senarrakin. Izaten da, Aloña plana zuen etxe biluze ikustia danok batera? Gaubero. Gero, arau zorrozak ere badaude, ez da? Bai, ordutegia. Egun, sokatira arte dauzten diet nik ikusten, sokatiran, oera. Eta orain noa ipuia kontatzen, baina duten ez pixka sokatira ea nork irabazten don, final askotan galdu iten den, baino. Umea ginela, gure kasuan zen, goenkalen atalerdia ikusita lotara. Orain gu gara hori! Sokatira eritxita umeak lotara. Alere, Aloña gaur salbu espen bat egingo dugu, telebistatik esango. Sokatiran aurrera egiten mazuien gaur alda ikusi. Bai, ikusi ezatela noski, amak, nola tiraiken nio sokat. Eta goe pozik, ez da? Segi, Berandu joan nahi dugu era, zailkatu. Bueno, Jaione, zuk hiru, etxien. Bai. Begira, ondo? Bai. Txikitsu hauek. Bai, 8 eta 3 urteko. Bueno, alere ama ikusiko dute telebistan. Bai. Ondo. Eta gaina oso gustora dare. Bueno, mendizale gainera, bizok zari irakurle talde batekuek. Bai. Non? Egormaiztiko irakurle talden gabiltze. Eta gutxi gara hilabeten behin edo iken da liburu irakurketa bat, eta horren inguruko hausnarketa, bueno. Zeder hori be bai. Bai. Ondo. Esan polike. Aloña Jaione, placer bat, zuek hemen egotik guaz. Ongi etorri. Eta gurean, bikote berria, Aimar eta Iñaki Gabon, zer moduz? Ondo. Etorri barri, miluzera. Bai. Etorri barri. Itxaron barik, etorri eta sartu eta... Bai. Besterako, zuzenean. Horrela, ese funtzionatzen du telebista, konturazerako hasi da hau. Beste lotura batzu badaude, alere, Aimar, konta iguzu mesedez? Bai, justo veteranoak lehengusine eta kuadrillekoa bestea. Epa! Joan ere lehengusua zarazu, Bai, eta Anerren kuadrillakoa. bai. Kuadrillan ere hain arroputza da, Aner? Bai, ez da gainera, posible alda. Mutu, jatorra data. Bueno, non digatoz? Igorretik. Igorreti, zu? Ni Iñaki? Bergaratik. Bergara, eta elkartu gara non? Non batu gara, zuek edo? Gu, bai, klasean. Ze ikasten ari zarete? Diseño, ingenieritza, arrasaten. Arrasaten. Zemarren maila? Bigarren maila. Eta? Ondo. Gogor xamarra hori, ez da? Jarrera asko ikasi beharrekoa, eta nik entzun dudan agatik behintzat. Gero, irribarre etxoa daukatez. Interesgarri, gerauten artien lagun. Bai. Egia da, denbora lirran ere, bazabiltzatela, hainbat saltzetan. Kirola, Aimar, zertan? Ointxe mendien eta eskupelotan. Eskupilotan? Bai. Aurrean atzean? Aurrean.
Eta debuta egitekotan edo... Justo pasan azte buruen torneo baten. Baina lehenengo mailan eta ez, dio. Ez. Asmorik? Ez. Vale. Ez. Bueno. Momentuz miluz eta nahiko lan horrekin, ez da? Iñaki zu berriz? Ni eskalatzen. Eskalatzen? Etxe sofing, gehiago. Bai? Bueno, bitatik egiten jakin barra dago. Osagarria da. Sofin miluzeri begira zeterako? Bai, adibidez. Ondo? Adibidez. Enork ekarri du nor, edo nola izan da? Bixak, hasi ginen proiektuan ikusten miluze, eta esan ginen, ona gatoz. Gu onak gara honetan. Hori da. Proiektuan, alegia, elkarrekin lanen bat edo? Ez, baina taldiak batera genden horre gelan, eta hasi ginen ikusten danak, eta... Osa, lan egiteko orduetan, hasi den miluza ikusten. Bai. Hori batetik, argikera daila, bale? Ondo? Eta gero joango gara. Eta behin etorrita ze asmo, Aimar, dirua irabazizkero, esaterako? Interrail, udan. Elkarrekin? Ez. Irabaziko duzu ezakua. Baina bakoitza bere aldetik. Elkarrekin miluza ikusi klaseko orduetan. Bale, gero miluzera etorri, eta diruarekin, bakoitzak egin dezala nahi duena bere kabuz. Hemen indarrak batuta, komeni, Aldela bikote. Animo eta zorte hon. Ez tarritzeko da, miluze diseinua da. Noski ba. Miluze industria da. Izango ez da ba. Miluze da beste zakuan 6.600 euro. Ondo? Zemaki polita. Bai. Eta publikoa ere ona, Ondo? Pasillonak, mira monen. Bai, ez da, DBH lau, aita larramen ikastola noen dik apazuek. Apazuek! Zer gazto tortzatik. Danari begire, ondia. Bai ba. Honek danari begire. Ondo. Aimar, Iñaki basi egin gora. Ze buentzat, ze proba nahi zui, ikusi fotokumeak edo triboren berbak. Potokumeak. Ondo. Jaion eta Aner? Joan eta Aner. Joan eta Aner, parkatu. Ikusi. Ikusi. Taloina eta Jaion ere bai. Triboren berbak. Triboren berbak. Ederto. Begizek ondo zabaldu? Bip gunea esan dugu, ezta? 8 pertsonaia bip ikusi nadie dana batetik 8ra. Jaione, Aloña, Iñaki, Aimar, Joane, Aner, Ilaski, Antxon. Aner, Joane? Bost. Antxon, Aner? Bat. Hostia. Jaione, Bat. Aloña, Bi. Aimar, Lau. Iñaki, 3. Joane, Bost. Ilaski, 7. Aner. 6. Ai, Antxon! 8. Hau, pasuek! Bip gunea tokera! Bip guneko gonbidatuak. Egia da bip gunerako argazki ateratzen hasita. Iñaki, mingaina erakutsiz eta... Diak, ez da. Hori naiz ni. Hala, maite beharko nauzuen, oski. Zondo, puntu bikote, zoragarri. Bikain, zenbakiak eta, Aloña, Jaione? Letrak nahiago? Ez dakit, esan gointxe ez dakit. Irakurle taldean bat zaudete, matematikari taldean ez zaudete. Ez gare. Ikusiko dugu. Hori da. Hemetxe berbak. Eta denbora, laster batean, Aloña. Bi jauziz, Bazter guztietara, lau aizetara, garrantzirik ez. bosta xola, Asko, 100 eta beraldiko, ondo, aditua izan, bost jakin, sufritu, lau lorietan, laster batean, Jaiona. Bi jauziz, Bazter guztietara, lau baizetara, garrantzirik ez. bost axola, Asko, 100 eta beraldiko, aditua izan, bost jakin, sufritu, 7 sorgin ikusi, zoraturik pozez, lau lorietan, eta elkarrekin, Bibian, bai noski. Zer ondo? Baitzelan gabil, zererto beste puntu pasuek. Bikain. Aimar eta Iñaki beste egin berku. Bertso dana osatu eta beste erakutsi. Noiz izan da azken aldian look aldaketa egin zuiena? Zela? Azken aldian look aldaketa egin dozuena, zuek? Edo egin duzu noizbait luk aldaketarik? Oin aztebi. Abai, astebi, Aimar. Aurretik zer zen dituen? Rastak edo? Zulea luze. Abai, Ba, txirritatxo zeure taldeko Aimar. Luk aldaketarekin dator. Aimar Iñaki, hauek dira zuen hitzakoinak. Aimar, zau hasita. Aldaketen etapa. Dirudit.
nahi dut tindatu, Ilea, oraingo melenekin, Dirudit. zarra eta berdea, asteko moztu puntak, Mesedez. aurrea eta atzea, ondoren kolorea, Hautatu. aukeran nahi dut. berdea. Bueno, bi boto. Bai. Eurak ere jabetu dira. Oietxek izango dira akats bakarrak, edo? Ondo? Apazuek, 6 zuzen jarrita 60 puntu. No bikote? ondo, Hasi ganaka. ondo, Bai, bai. lerdo. Emintzioak? Kontrolpean, ezta? Bai. Misteriorik bat ere ez. Ikusiko. Gero zuen hartin zegongo da, konexio berezi bat? Lingüistikoa, Ja, parece. ja. Baliatu, konexio guztia galdela. Hartu lekua, Joan eta Aner, Aloin eta Jaione bestaldean. Aurreratzen nabil, bai. Bai, bueno, Aurreratzen pixkanaka. nabil. Lehenbiziko konexioa hause. Vale. Hortxe kontzeptuak, demora. Makil bat, Bueno, bai. farola... Eta? Bai. Apa, Jone? Moztuta... Bueno, A ber, Bastoia... Makulua. Makulua... ez baina zer da? Ostra... Bueno, Koska egiteko, adarra... bigarrena. Hotza... Hotza. Ez. Beroa... Lotan, manta... Hilda. Hila... Gaixo... Hiltzorian, hilkutxan... Zer dauka hor? Zurbil. Zer da? Zaietatik Zainetatik, Ez. ospitalean, Ez. ingresatuta... Oh, hirugarrena. Iba. Abeslarie. Bai, bueno. Kontzertu baten ikuslea, fan bat. Ikuslearen gana salto egiten. Salto egiten. Bai, ondo. Bai. Lehenbiziko azkar. Lehenokue. Jone? A ber, makila, Bai, postea... zer da, konkretuki da? Zuaitzat! Adarra. Bai, bambua. Txat elastikoa edo... Bai, zehaztu beharratzen. Bai. Bai. Edo panda hartz bat hor... Eskeletu be, eskari iritsi, eskeletu, Eskeletoa. Ez zurdura, hasi da erakusten. Bai. Venga, bat, hogeina puntu! Errebantza harteko aukera orain. Ondo. Aloina eta Jaione, tulekua mesedez. Aimar eta Iñaki bestaldean. Eta zuen noski, beldurria da, Bai. Bota lasai, proposamenak. Denbora. Buruko mina, Bueno. pastilla, ibuprofenoa, paracetamola, Ez. Aspirina. Bai. lamborrada, Bueno. txistua, jente asko, Zer da hori? Ez da tamorra da. Da? Batukada. Hori bai. Ondo Iñaki. Ondo. Saku karrera. Saku karrera. Bai. Bai. Ondo. Zondo, gero nik umetatik izan dudan arazo bat, zakuak txikixa marrak Bai, zuen. bai. Gerri arte beharren ez da Bai, pelometan. bai. Aloia eta Jaione, gero aizpak izan da, egongo da hor pikeren bat. Umetako... Zaku karretan eta- Edo lopotintzien Ja. edo... Pike askoz. Ni zartxo izan da ia pixka eta abusatu izan. Bai, Bueno. aitortze ondo dago, aitortza gero erreparazio dator, pixka Bai, da. David Jaione rebantxa. Ondo. Bai, etorriko Danak gara, hau pasuek, 60. Aimar Iñaki, aritu gara? Bai, hartu lekua, Aimar desiatzen dagota, mesedez. Aimar izpilu naurrien Joan eta Aner bestaldean. Eta orain bai, Orain bai, lenguzuen arteko, konexioa. lagunen arteko konexioa. Demora. Kamiseta, bero, Sara. Eguzki hartzean. Ez da eguzkia. Saunan. Hotz. Hotz. Zer da? Kalefazioa. Ez? Aire kondizionatu. Bai, aire irotua, ondo. Bigarna. Yoga egiten. Eguzkia. Zerure. Ondo ari da, Ez. Yoga. Sauze, aingerua. Ez da ingerua. Jainkoa. Ez? Jainkoa. Da? Budista. Zer da? Bera? Budua. Ez. Monjea. Ez, Zer esan da? duzu? Ala edo, zer da? Buda. Buda? Vale. Konduzidu, Autoa gidatzen, kotxean edanda eta- Moskor, edanda eta kontrola egiten. Hori da, kontrola. kontrol? Alkoholemia kontrola. Ba, bai. Ondo. Bole. No, con
honek, senyor? Bai, pixka baten asgarra izana momentu batean, ze jak gidari rola hartu du Aimarrek, eta Iñaki iritsi da, pixka mozkortuta baita ere. Bueno, nik ere pare bat pote hartu ditut. Polizia naiz, baina, ze kristo. Danak hau pastuak iruro baina! Eroglifiko entxanda. Ondo? Erogliposik. Bai? Bai, erogliposik dabil. Ala hobe. Eta, bai, ala hobe. Azken bi egunetan, ez da? Azken bi egunetan. Kusiko egun oizarte? Bai, bai. Bai. Ondo. Jonaner, lehenengo eroglifikoa. Denpora. Film horretan agertzen dira. Koma. Bitxe komantxe, bi komantxe, komantxeak. Bai. Ondo. Bidaude plurala, komantxeak. Ederto. Zuk ere pozik. Bai. Ondo. Baina arrokeriare gabe, ikusian, dotore, ondo. Bai. Jator. Bip gelatik. Eroglifikoak asmatzen. Karri bigarrena. Denpora. Prentxaurrekoan agertu da. Paris eta aritoa. Paris takerra. Paris ez. Senatek. Bai. Senatakerra. Ez. Senat Sena. aritoa. Aritoa ez esan? Senataria. Hori ba. Ondo. Aria da, aritua politxaue da, arian zan, baina aria esango diogu, eta ikusten da Parisko erreka behar genuela senataria, bikain. Senataritoa da, gehiago... Kargu oso potenteagoa, oso ondo bikote, un puntu, zoragarri. Jalon eta jaionek, para bat eroglifiko, segun txape prest. Oso beta horreko bolitxek. Eskerrik asko. Niri baina, zer da burrunerako edo gerturako? Urrunerako. Orduan ez tozku balizo. A ber, zuk zer, badako zu? Justu dauga, zerbait, Beti? Nik urbilerako. Horkituko ditut, hasi. Hasiko gara, alaina jaionek lehenengo eroglifikoa denpara. Solomo aian dut. Ogi artean. Bai. Hori, gi tartean dago, gi tartean, ogi artean, bikain. Orain bai. Ez bada. Eski, indarrak berdin duta. Zu faltatzara, jaione. Ez edo bakari? Hola, venga. Bigarren eroglifikoa zuen, denpora. Gorroto ditudan filmak dira. Hiena... Bale. Eroak. Nolakoak, bai? Lotu. Hien eroak? Ez. Eroienak. Bale. Hienak ikusten ditugu animali hori hiena da. Eroaren zeinu horrekin, ero daude hienak. Ero hienak. Ondo. Ondo, Eun puntu bikote. Ondo. Zoragarri. Aimar Peñaki, zoratu barik. Eroglifiko kasmatu bai, ezta? Bai, batzutan. Iñaki horremezten ilusi ikusita gero, seguru. Seguro. Lehenengo da, denpara. Londresetik ekarri dit. Hasi irakurtzen. Bale? Bat. Man. Egin? Iman bat. Bale? Irakurtzen hasi, Batman alderantziz daukagu, iman bat. Ederto, iman bat. Ulertu sekula hori zubenirrena eta opari hori imana... Nik beti ekartzen dut? Bai, Niri ez. Zuri ez? Bale. Bale. Ondo. Horrela, ondo. Zuri boligrafoa. Bai, boligrafoak oso ondo. Imanak... Eta lagunek niri bai, eta oskailu dakot imanak bete, hartzetela. Bueno, bagoitza bere zaletasunak. Aimar Iñaki, bigarren eroglifikoa denpara. Ez ditut tomateak... Gustuko. Gustuko. Ez, nor da? Nor da? Ez. Ez pakigu eta beti kanpora, Lanera! Eta beti kanpora, Ez dakit izena. Ez dakizu, Mr. Claudio Landa. Claudio Landa? Bakarrik itxabaten dut, Claudio gaur ez egoti miluze ikusten. Bueno. Landatu. Landa eta... Ez, Besarka bat, bidaliko diogu Claudio hori etxera. Bai. Eta kamerari begira, mesedez. Besarka. Eskerrik asko, berroita barbuntu. Eta hori gutxi balitz, Claudio, zuri eskenia gaurko miluzeko eskuaren deia da. Epa! Aurrera? Miluzeko eskua! Ona! Ono!
Ikasle finena hau. Bai. Pentsa, atera kontuak. Jon eta Aner, mesedez. Lanera. Lanera! Claudio hemen data, noski. Zuretzat ere, ala alda. Non jaio zen Carlota Ziganda, golf jokalaria. Barakaldon, Portugaleten, Laudion edo Iruñean. Laudio. Erregotea. Barakaldon? Bigarren erregotea. Portugalete. Iruindarra. Hola, gutxak ez. Bokalik ez noski, eta entzun. Dalako batean, zentzua galtzean denean, beldurra sartzean gauean. Ze artista entzun dugu bidean nagoenean izeneko kantuan. Peio naiz, Patxuko naiz, Peru nizan edo Patxinigan. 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 Peru nizan? Patxuko naiz. Patxuko naiz. Patxuko. Bokala, A. Vale. Sanzeu. Bokala? A. Segi ba. Noiz egiten da Urrakiko igoera rally lasterketa. Urtarrilean, maiatzean, abuztuan edo urrian. Urrakiko. Vale, horregaitik ez dago ikusi, esan. Urria. Ondo. Egia da, bai, urriarekin. Baina, bueno, iritsi gara. Bai. Bokala? Bueno. Zuretzat ere ala alda. Nahiko lan, oraindik. Bai, honi bai. Ba, aurrera. Adimentxu, ze kanturen bertsioarekin orain. Nosko eriozoko, mendi guztietan, etxean aurkitzen naiz amaren besoetan, lurrean etzan da, goruntzegira, nigoak zen naiz, omaite zaitu dala. Atalaia, uxo zuria, amaren besoetan, arratsalde honetan. Vale. Bai, hori. Amaren besoetan. Sandu, ez da? Euskal Herri Osoko mendi guztietan, Ondo? etxean aurkitzen naiz, amaren besoetan. Bai, zuek segi, lanean. Ia itxaran Euskal Herriari kantatzen. Bai ba, bai ba. Lasai, hori anien lana. Bokalak ero ere hongo dira. Eta, probatu nahi? Beste bat. Ba, azken errondara, bosgarrena. Vale, bai. Nola du izena argazkiko ogimotak, karpatxioa, bukatinia, focaccia, fettuccinea. Focaccia. Bai, ez? Focaccia. Ze goxoa focaccia. Bai, ez? Ontsa zango, ze bokal guzu. Bokala? O edo u, Esan. O. zuretzat ere ala alda. Bai, esan. Jatea dagoen placer handienetakoa da. Handien ez bada. Bai. Bai, bada. Lortze. Oso no, lo jan, eta komo baina, bezala zerbak. Zuena da. Jan, Aner. Bai. Lo gero pasaten da, sartzera, Janez. Erto, aloina jaionen. Bigarren eskua, errebot askorik ez da iritsi, Ia puntuak, biltzen ditugu. A ver. Baina atzo kontrakoa zioen eta. Ba nola du izena, Itziber Garmendi eta Jon Plazaolaren antzeslan berriak, hori de jakin nahi duguna, Arizona, Texas, Oregon, Indiana. Arizona. Ondo, Itxura ona, nahiko ona dira, Jon Plazola eta Itziber Garmendi. Bokala? Ah, bokala. Entzun adi. Bueno, pistarik eman gabe. Ze pelikulatako soinu banda da, entzun berri duguna, Star Trek, Star Wars, Avatar, Dune. Star Wars. Nazta dute, hau eta Superman. Bai, egia da. Hau da soinu banda zoragarria. Beste bokal bat? Bokala. Eta aurrera? Hauetako ze eleberri idatzi du Jasone Osoro idazleak. Hormak, Martin Martina, Ezekiel, Urtebete itxasargia. Martina. Errebotea? Ezekiel. Do. Bokala bikote? I. Aloina jaionen? Entzun. More
Ze talderena da, I'm Gonna Be abestia, Red Hot Chili Peppers, Supergrass, Oasis, Proclaimers. Supergrass. Rebotea. Oasis. Oasis. Zeuren estilo hau. Ez dakit, Bekoa. Bai? The Proclaimers. The Proclaimers. Bai? Bian, haizi bi bizki edo. Bai. horreko Betamarrak, betaurreko. Galesak edo. Bai. Letter from America, zeukaten beste bat. Onak, Esango nuke... Bai. Bogala aski? Bai, Askatu? Ez da burik askatu? asko. Nahi bauzu, Jende, horrenak ere... Ba, Loña Jaione, azken erronda. Ze lore da argazkikoa. Kukupraka, loto lorea, kanpai lorea, hilerri lilia. Loto lorea. Hori bai. Falta da, ondo. Baina atzo kontrakoa zioen eta. Askatuko dugu, jende egoskorrenak ere alda dezake iritzia. Bai? Ondo! Komorina! Hor maizte garrentzat. Oso ondo! Aimar Iñaki! Zuen aukera orain? Bai. Animo! Aspaldian entzun duzu baten bat? Bueno. Nori eman dio! Narkotrafikatzaile itxura adimentxuk. Laja, Landakanda, Joseba Tapia, Leturia. Guau! Leturia. Joseba Tapia. Kontuz, Guau! Bibotea ondo dator, rol horretan ere. Bokala? Aurrera, Aimar Iñaki. Zenbatetan, entzun dugu, shake itza, jump in the line, kantuan. 8. Shake. Ondo. Ondo. Bokala? Hirugarren erronda. Gutxi gora bera, zenbat metrotara dago Machu Picchuko santutegi historikoa. 540, 1080, 1780 edo 2430. 2430. Altu. Ondo. Ikaragarria hori. Bai, egin izana. Marabila bat. Bokala? Gero etxeko obrarekin kejatzen naiz nire. Ez lan du, Bueno, bizkanaka. Vale. Beste eguneraketa bat aurrerago. Segi, egingo dugu lanean edo? Segi. Segi, entzun. Baditu ongiak eta kristoko joiak, ez dira zuek enduko Maite dudan guztia. defendatuko dut Nire dagoen bitartean. Ze talde da, entzun berri duguna? Pizardunak. Zer da piratin kantie? Maskulinitate berriak eta... Bokala? Aspaldian entzun duzu baten bat. Probatu nahi duzu edo? 5. errandora salto? Azkena, Animo! Zenbat puntu eskuratuko dituzu dardoekin ituan joz gero? 10, 50, 100, 200? Fijo ez. Bai. 50. Iñaki ordu asko bai, miluze ikusten, dardutara, ondo. Klasera joan izan ezik. Bokala? I. Eta orain? Aspaldian entzun duzu baten bat? Historio barregarrienak, aur bihurrienak. Bi aur bihurri hemen, Ondo! Komodina, ondo! Balanak, bikain beteta irutaldeak, markagailuak, berdin duta, laren eta komodina, Arantza Zigoten, Ormaiztegi irurun eta komodina, Igorre Bergara irurun da lagogei eta komodina. Bas egingo gara, zein da zuzena dator, eta egingo gara erantzun zuzenak emoten aldala. Bai. Joan Aner, lehenengo errondan. Egan, egin, ezin duten hegaztiak dira. Ostruka, pinguino enperadorea, eperra, kasuarioa, txolarrea, kakapoa, Galapagoetako ubarroia, ñandua, kiwia, Andeetako kondorra, emua. Emua.
Australiatik datorren egazpia, bai. Ostruka. Korri bai, baina. Pingüino emperadorea. Pingüinoetan handien hau. Kiwia. Do? Kakapoa. Ez du egan egiten ez. Eskalatu bai. Ñandua. Ostrukaren antzekoa, pixka txikiagoa. Ondo? Gizonak ez da egiten. Eperra. Galdi azkarrak. Kantu hobeak. Ez, horrek oikentu kalme hauetako. Kasuarioa. Zuzena da? Aimar Iñaki? Guke komodin. Orain Zue bai. bai ez da? Bai. Komodinak dio Galapagoetako ugarroia. Onda berretar puntu. Aimar eta Iñakirentzat. Aloña Jaion ez zeuek erantzuten hasita, Bai. bigarren errondan laborategietako tresnak dira. Pipeta, kuanto rastergailua, espektrofotometroa, mikroskopioa, bureta, Di Estefanontzia, Erlenmeyer matrazea, Rottenmeier nanogailua, kalorimetroa, Petri plaka, Bunsen erregailua. Mikroskopioa. Ezagunen hau. Pipeta, Aimar Iñaki. beirazko instrumentua, ondo. Erlenmeyer matrazea. Sintesi kimikoan erabilia bai. Kalorimetroa. Beroan neurtzeko. Espektro eso. Hori. Bai. Espektrofotometroa. Ondo. Bureta. Kuanto rastergailua. Hau asmatu egin dugu ba. Guaz con Rottenmeier. Bai. Aimar Iñaki. Rottenmeier nanogailua. Heidi eta Rottenmeier bai baina. Ondo. Bunsen erregailua. Eta komodina. Oso ondo. Azkar asko, Petri plaka, 150 puntu! Aimar Iñaki hirugarren erronda, adi, izenburua protagonistaren izen edo abizena da. Merli, House, Castle, Anora, Argo, Fargo, Maleficent, Oppenheimer, Dexter, Amadeus, Borgen. House. Gregory House, medikoa bai. Joan Aner. Vale. Oppenheimer. Robert Oppenheimer, fizikaria, ondo. Jaiona. Merli. Ondo, ala du izena, filosofia irakasleak. Kassel. Richard Castle. Dexter. Fargo, joan, ez da egiten. Dexter. Dexter Morgan, bai. Amadeus. Mozarten inguruko filma. Maleficent. Ondo. Ez da egiten. Borgen. Ez, Daniarrek parlamentuari ematen dituen izena da hori. Aloña Jaiona komodina. Komodina. Bai. Sikiera. Bai. Hoi da. Gaztota, jo. 150 puntu gaztota. Eta 10 puntuko alde horrekin geratuko gara. 550 Joanek eta Nerrek 520 Aloñak eta Jaionek, Aimar Iñaki 550. Eta aitortuko dugu, ACHKB Aloña Jaione. Bai, pena. Bigarren Egia saioan, esan, eta guk bai. saio gixago ingo genituzke zuekin, jolasean. Hain jator, biluzera etorri, hemen luze finak etxean ere. Aurrerantzean esaterako, Aloña, ohera joateko ja derrigortasuna. Bai, ez da oso katiraik. Ohera. Ibilbide laburra. Ohera, segituan ez da? Ohera, hasi. Zer moduzko esperientzia laburra baina, Aloña? Izugarri. Polite, bai. Eta hemendik esaten dut, kasu honetan, alkar hartuta etorri ginen, baina gehiago bera izan da tiratu nauna, zen errepara matezian animatzen dut. Da, esperientzi bat bizi beharrekoa. Ze Jaione? Izugarria. Bai, topikoa, Mateo, ez? Benetan jun eta prau beharrekoa da, baina benetan, bai, mezido.
Aloña, jaione, lehiakide mundialak zari, Eta pena handiz bihotzen, eta oso jatorrak. Benetan. Kanpuen, ez du euki berbaitzeko denporarik, be? Bueltatu, mese. Aloña, jaione, musak joat, eskerrik asko! Agurtu ditugu, ba. Aloña eta jaione, bisa jota, ze arrasta utzi duten. Ba, zoragarriak. Onak. Lehiakide onak. Zuek ere fin, joan, Ener? Aurrera egitea lortuta, pozik ez da? Oso pozik. Ondo, horrekoan adedio, izan zein duzen sokatiran? Bai. Gaur, Aimar Iñaki, kaixo, Ondo? Bai. Ondo, beto. Zer ikusiko dugu orain, Ilazki? Lengusuen arteko dema, kuadrilako lagunen arteko dema, urduri? Bai. Pozik? Bai. Puntu gutxiagorekin, iritsi berriak, zuek erantzuten lehenak beraz, hartu lekua, eta guazen sokatirara. Denbora, ze txapelketa irabazi dute Erkiak eta Ibar Luzeak aurtengo otsailean? Winter Series. Winterra, ondo. Eta zein euskal hiriburutan antolatzen dute ikuspuntu zinema jaialdia? Donosti. Iruñean, hamburguesa baten 3 laurden jan badira, zenbat laurden geratzen dira? Bat. Ze abeslarik jaso du 2025ko Montzon Ganuza saria? Paso. Amaia Zubiriak. Eta zein da hitzetik hortzera saioko aurtengo demoraldiko aurkezlea? Paso. Mirari Martiarena. Zein animalia mota zen dodoa? Anfibioa. Hegaztia. Ze kiroletan aritzagatik nabarmendu da Michal Kwiatkowski. Tenis. Txirrindularitza. 8 aulkiko 6 hilara jarri ditugu, beraz zenbat aulki daude guztira? 48. Ondo. Homeroren ze liburu euskaratu du Matias Mujikak? La Odisea, Odisea, ondo? Ze hiriburutan antolatu ohi dute Azkena Rock Festival jaialdia? Gasteiz. Gasteizen. Asteko zein egun izan da urten, martxoaren 8? Zapatu. Bikoin. Eta zein estilo arkitektoniko du Parisko La Madeleine elizak? Gotikoa. Neoklasikoa. Ze idazle idatzi zuen Xola eta Basurdeak eleberria? Goti Martinez. Hola. Aimar Iñaki. Bueno, ze moduz? Ondo. Etorri, sailkatu. Bai. Entzun dut gainera gaur afari berezia dauela. Bueno. Lenguza faria, edo? Ez, hemen, Miluzen. Bai? Danontzat. Ze ondo? Bai, danontzat. Bueno, ba ez urruti joan, ordu? Aimar Iñaki, urrengo Miluzen arte. Erreta Joane, ondo. Bai. Bueno, ze sentitzen da, Joane? Lenguzu hor parean sofritzen ikusita. Ondo. Bai, Anerrek zer dio, kuadrillakoaz? Ondo. Bai, Dugu pasako garela. Ondo. Bere kontra. Penari bat ere zalegia. Keba. Bueno, bietako bat egin behar du aurrera. Eta maiketakue... Ordaintzeko prest. Zakuero, zizkero? Puskatxo bat? Igual bai. Kafetxu bete do. Kafetxu bete, Kafetxo asko ditugu hemen jokoan. Zehazki. Nahiko. Eta eurotan ari gara, noski, Miluzen jokoan gaur. 6.006, Ondo. Publikoari, zatitxo bat? Bai. 1.000 euro. Zeme? 1.000. Kafetxu bana, bai. Bueno, haupa handoa, ineskerrik asko tortzea di. Saiatu nantze. Deialdi etxeko gurekin bat egiteko. Eta zer dauz, oparitan, opari onak. Taperrak, termoak, Bai, atermu egurerako eta ona. Bai, Miluze. Aste buru pasa kanpinean idazkita biokin. Ondo? Bai. Aner, Joane, zuentzat ureruteko termotxue, kantinplorie, mendireko ondo. Bai, ondo. Oso ondo. Bai, mendia eta... Bueno, hauek beharko duteia material oso teknikoa. Bai, silikon askar. Bai, ez da, poltsatxo hauek eta... Gitxi pizitako. Aner, ibiltzen zarela, esan genuen. Bai. Gainera korrikata, mendian. Mendizale, zeube? Bai. Joane, ondo? Jarraitzen zuie, alpinistek eta mendizalek egiten dituzten ibilerak eta? Bueno, gitxitxo. Ba, ia sortea dauen, Aner Joane, gaur finalean, 14.000koak igo dituzten alpinistak dira. Denbora. Martin Zabaleta, bai edo ez? Bueno, gero ingo beharrekoa. Edurne pasaban? 14, ez dut entzutak.
Ja, nik ez esan, oke? Kilian Jornet. Fijo. Gerlinde Kaltenbrunner. Izena da. Bai. Alberto Inurrategi. Niko bai. Bai, nik bai. Jerzy Kukuska. Ez. Nirmal Purja. Haude hango zerpa bat, elan besti. Bai, pini baietz, bai. Felix Inurrategi. Bestan anaia. Bata bai eta bestea, bai, ez, fijo. Bueno, Bai, azten pini gero baietz, kanbitagu. bai. Ed Biestrus. Ez, venga. Juanita Iartzabal. Bai. Robert Jasper. Bai, pini baietz. Egia saldu egingo dugu. Zeia Katz. A ver. Munduko mendirik altuenak. 8.000 metrokoak. 14 daude. Vale, 14ak igo dituzten alpinistak dira. Ez da opinion pararik. Nik pentsat ezetz. A ver, 6 kanbio beguz. Nik biek bai, estrangeruak. Bale, hainbeste zinez egon baiezkoan, 6, bueno. Bale. Edurren saltzegu, neska gitxi dauz ez, bat, da igual hau bestea. Ja. Bueno, hain bogu begi estatu. A ver, Ja. lau kanbio beguza. Biakatz, bakarrik? Ondo. Vale. Kanbio bogu harin, eta gero dago beste bat. Vale. Zaizingo da bat emate. Harin. Kilian ez. Hau ez, eta hau ez. Bi. Osea, bietako bat. Bat. Hau bai, nik esan naunke. Fijo? Fijo ez, baina... Ez. Euskaldun lar beste aldean, Ez que, hemen ez dago beste. Bueno, zuk errazoia denik. Joan Aner, denbora. Urrezko galdera. Ongi begiratu zerrendari. Zerrendako 2 lehenak izan ziren Everest mendia igotzen. Ingles bat, nik pentsa zala. Eta beste izango zen, zerpea, edo biek inglesak, edo polako bat. Euskaldunek ez, eta ez nahiko. Ez, eta neskapez. Hau nik pentsa bat, baietz. 10 segundo. Eta beste, edo hau, nik hau esango nauke. Bale, hori. Zemos? Bueno, ondo ikusi, así que... Hobetzen. Aldaketak eta? Pausuz pausu hobetzen. Bi fallo. Bai, a ver. Kambi baino beste. Juanita Iartzabal. Bai. 8.000ko guztiak igo zituen munduko 6. alpinista. Ez, ja, hindu bat. Ja, pentsu gutxartu. Alberto Inurrategi, bai? Bai. Zerrenda horretan, 10. postuan bera. Felix Inurrategi, ezezko eremuan. 12 igo zituen eta anaiarekin Gasherbrum 2 mendia jaisten ari zela hiltzen, istripu entzutetxuan. Oraindik pena, ematen diguna gogoratuta. Bai. Edurne Pasaban. Bai? 8.000ko guztiak igo dituen munduko lehen emakumea. Tolosarra. Jerzy Kukuska. Bai, lehen 8.000koa Lotse mendia izan zuen, baita azkena ere 10 urte ondoren hegoaldetik igo nahian erori eta hil egin baitzen. Ed Biestrus. Bai? 8.000ko guztiak igotzen lehen estatu batuarra, bera. Eskerrak ez duen miluza ikusten, bere izena ez dudarako ondo esan momentu baten bez. Barkatuko liguke. Ondo. Martin Zabaleta. Bueno, argazkietan ikusten dugu. Pasanten barekin batera. Ikurrinegaz. Noski. Ezezko eremuan. Everest igo zuen lehen euskalduna. 1980an. Kilian Jornet ezezkoan, bai? Honek bestelakoak egin ditu. Izango da idolo, Aner? Apurtxuet. Bai. Ez jarraitu bere urratxak. Hala ere. Berez mendia, 2 aldiz aste berean eta oxigenorik gabe igoa. Honek egite ditu txangoak Everestera. Kataluniarra, asko maite Euskal Herrian, Bai. Oso hitz egiten du, Euskal Herriari buruz, beti. Gerlinde Kaltenbrunner. Izen horrekin bai.
esan dute. Bai? Noski bai, Osondo, alpinista austriarra. Eta bera izan zen lehen emakumea 8.000ko guztiak oxigeno gabe igotzen. Nirmal Purja. Bai eskoremoan. Bai? Alpinista nepaldarra eta lorpen historikoa da berea. 8.000ko guztiak 6 hilabete eta 6 egunetan igo baitzituen. Usaimen honarekin. Oso ondo aldaketak, Bai. Eta batera gaude. 500 euro, Joane Aner. Eta 1000 izango balira, 11koa osatuta gero? Ja, kalkuloak ez da ematen, Zeunak zari horretan? Nire txarra zari horretan? Baiezko ere muan, Jasper, bai? Bueno, ezaguna da, izotzetan, mistoan, igorak egiteagatik eta bar, baina halako lorpenik ez du. 500 euro, bikain, plus. Oso ondo. 500 euroiek ia 1000 euro bihurtzen zaizkigun, horretarako urrezko galderaren erantzun bikoitza beharko genuke. Zerrendari begira gaude eta zerrendako bi lehenak izan ziren Everest mendia igotzen. Galdetu dugu. Zio zer? Aner, entzun da edo? Ez. Zepino bizizenak apurreti pintearen. Eta bain ikusite ez bata ez bestea. 1000 euro jokoan, urrezko galderan. Jasper eta Biesturs. Zuzena da? Martin Zabaleta eta Kukuska ziren, apazuen! Ondo bikote! A ver, Joane, 2.400 euro, 8.000 gotik urrun, baina segi gailurrera begira. Apa bikote, oso ondo!